Kaixo guztioi, nire izena Jesus da eta Errenteriako Iruze ikastetxeko normalkuntza arduraduna naiz. Gaurko honetan eta hala eskatuta, irakurtzaletasunarekin lotutako esperientzia azalduko dizuet modu laburrean. Hasieran testu inguru batean kokatzea gustatuko litzaidake eta ondoren gure esperientzia komentatzea. Esan behar dizuet, aipatu behar dizuet, kasu honetan Galtzagorri elkartekoekin izandako esperientzia izango dela zuzen ere. Testu inguru honetan, jakina dugu bizitzako funtsesko jakintzak eskuratzeko irakurtzen ikasteak duen eragina eta garrantziaz. Azken finean eta eskola guztietan bezala, eskolako eta bizitzako kultura barneratzeko zenbait trebetasun eskuratu behar dira lehenik eta behin. Eta horien artean, kontuan hartzekoak dira mintzairarekin loturikoak. Aditu askok esaten dutenez, zenbat eta lehenago hasi irakurketarekin harremana izaten, orduan eta aukera handiagoak izaten ditugu pertsona batek ulermena hobetzeko. Eta arrazoi honengatik, batipat, proiektu honetako ariketak haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan etapetara zuzendu ditugu. Horretaz aparte, aipatu behar dizuet badirela urte batzuk irakurketa plan bat martxa jarri genuenetik, eta bide horretan ere, abagune interesgarria ikusten genuen, kanpotik, beste erakunde batetik, beste talde batetik, proposamen berriren bat edo osatuagoa jaso ahal izatea. Eta hain zuzen ere horregatik ekin genion eskaera honi. Eskaera honek bi fase izan zituen, alde batetik egin genuen formulario baten bidez, baina lehenengo urte horretan kale egin genuen, ziren eskolara bertaratu, eta bigarren fasean, bigarren eskaera batean, formulario horretan suerte izan genuela, eta azkenean lortu genuen gure eskolara etortzea. Aipatu behar dizuet ere ikastetxean saiatzen garela irakurtzaletasuna bultzatzen, horretarako zenbait liburutegi baditugu, bai gelan eta bai kanpoan. Errenteriako udaliburutegira ere joaten gara, bisita egiten diogu, maila desberdinetan, eta gelaz gain hasi gara nolabait ere liburu horiek ere ibiltariak izaten. Hau da, gelatik ateratzen eta azkenean gure eskolako pasioetan, korredoretan bizia ematen. Eta gure ikasleek eskura izan dezaten ere. Jarri dugu lelo bat, lelo hori da irakurri bizi berri. Zergatik, kasu honetan, pesatzen dugulako beste mundu berri bat ikusteko edo eta irudikatzeko, koloreztatzeko eskaintzen digula irakurketak. Jarraian kontatuko dizuet etapetan zer egiten dugun, nola lantzen dugun irakurketa plana, modu labur batean, eta ondoren Galtzagorri elkartekoen saioa nondik norakoak izan ziren. Beraz, HH-en esan dugun bezala gelatik kanpo, hor badugu halako estalitako terraza bat, eta irakurketa txoko bat sortu dugu. Bertan, batez ere gura ditxarra egiten duenean, atondu eta prestatutako paletekin, guk margotutako paletekin, gaur egunean hain interesgarria diren paleta horiek eta hain ikusgarria diren paleta horiek kolore desberdinez margotuta, eta kojinekin esertzeko noski modu eroso batean, hor badute aukera eskolako txikitsuenak irakurtzeko. Horretaz aparte ere armario bat ere osatu dugu liburuekin, eta badugu beste liburutegi txiki bat ere beste gela batean kokatuta, eta saiatzen gara nolabait ere astero liburutegi txiki hortara bintzat astean behin bitan bisita egiten. LH-ko etapan ere sortu dugu horrelako beste irakurketa txoko bat ere, hortan ere paletak ditugu ere guztiz margotuta, kolore desberdinetan, zenbait egurrezkoa altzairuak ere baditugu, eta modu eroso batean ere hor egon daitezke LH-ko ikasleek ere bere irakurketa lanetan. Noiz klase orduetan, jangela ondoren, aurretik ere momentu batean baldin badute, abagune une bat, eta jolas garaian ere aukera dute hori egiteko. Eta DBH-en gehien bat saiatzen gara nolabait ere bi dinamika osatzen. Alde batetikan izango litzateke literatur solasaldiak,
eta hori saiatzen gara egiten 3 hilabetean gutxi gora bera bitan, hirutan, eta gero azkeneko produktu bat, behin liburu irakurri eta gero saiatzen gara nolabait ere egiten book trailer bat. Book trailerra hori egiten dute banaka, eta gero modu amonkomun batean, esperientzia horiek ere azaltzen ditugu, behin bideoak ikusi eta gero. Horretaz aparte, sare sozialetan ere bildutako material osoa jasotzen dugu, eta bide batez ere argazki multzoak, registroak eta bar, eskegita daude, eta norbaitek ikusi nahiko balu, aukera paregabea du hor bertan ere ikusi alizatea. Eta horrela, testuinguru horretan sortu zen irakurzaletasuna sustatzeko bide horretan, abagune hori aprobetxatu nahian, genekien Galtzagorri Haur eta Gazte Literatura Elkarteak haur eta gaztengan, hau da, gutxi gora bera, 3-4 urtetik 16 urtera bitarte euskeraz irakurtzeko zaletasuna egitasmoak zituela, eta irakurzaletasuna sustatzeko lantegiak irakaslentzat egitasmo horretan, izeneko egitasmo horretan, izen emateari ekin genion. Hasiera batean formulario baten bidez egin genuen noski, horrela eskatzen bai digute, eta ez genuen lortu, ez genuen aukerarik izan, gure eskolara etortzeko. Baina, bigarren aldi batean lortu genuen, eta hala aurkeztu ziren gure eskolan. Jarriko dizuet, hor bideoan azpian, baduzu hor esteka, galtzagorri.eus, eta nik emandako informazioaz gain, eurek duten informazio osoa, dokumentazio osoa, materiala bilduma osoa argi eta garbi dute. Orduan nik uste dut interesgarria dela, hor bertan sartzen zarete material horretan, web orrialde horretan, eta materiala pila badago. Esteko horretan ere, badago ere sortutako bideopoli bat, aurkezpen bideopoli bat, eta erreserba formularioa. Horrean, erreserba formulario horretan sartzen zarete, eta hor eskaera egin dezakezue. Horrengo fase batean, behin eskolara etorri eta gero, gure eskola txikia izanik, gure eskola landa eremu batean kokaturi dago, eta orduan horrek ematen digu ere, nolabait ere nahiko pagotxa, irakurzaletasuna ere areagotzeko, eta bultzatzeko eta sustatzeko. Eta kasu horretan, irakasle guztiek parte hartu genuen, bai HH, LH eta DBH-koek, eta horren berri eman genien ere noski, beraiek ere jakin dezaten aldez aurretik, etorri aurretik, eta horrela prestatu genuen saioak. Galtzagorri Elkarteko bi profesional aritu ziren, saio hauek eskaintzen, eta iraupen aldetik 2 ordukoa izan zen. 2 saio mota desberdin eskaintzen dute, alde batetik saio bat lantegietan inoiz parte ez dutenentzat, hau da gure kasuan, edo bestela pixka bat eskarmentua dutenentzat. Aholkulariak, etorritako kasu honetan liburuak ekarri zizkiguten, ikastetxera modu bitxi batean, hau da gurditxo batean. Ikusten duzuen moduan, nahiko polita, nahiko dotore eta nahiko interesgarria bintzat harrera. Eta liburu guztien gaiak eta hildo nagusiak aurkeztu zituzten. Web orrialde horretan ere, lehen komentatutako web orrialde horretan ere hor duzue tailerraren berri ematen dute informazio osoa, baina benetan esaten dizuet interesgarria dela, baliogarria dela, eta merezi duela bertan bintzat eskaera hori egitea, eta suertea baldin baduzue bertan parte hartzea. Egia esan behar badut, tailerretan parte hartu baino lehenago galdetegi batzuk pasa zizkiguten ere, gogoeta bat egiteko, eta horien inguruan hausnarketa egin ondoren, beraien galdetegiak bidali eta gero aukera zuten pixkat ikusteko nondik norakoak edo zein zen nolabaiteko gure galdera edo gure eskaera. Tailerra 2 zatitan banatu ziren, alde batetik lehenengo zatian informazio orokorra ematen dute, irakurzaletasuna sustatzeko pautak edo ideiak emanez,
Eta gero, bigarren zatia, zati praktikoa da. Orduan, esan dezakegu, zati teorikoa edo literatura pixka bat, eta gero, bigarren zati horretan praktikoa izango lirateke. Hainbat liburu banatu zituzten, molde desberdinetako eta idatzita daudela modu desberdinetan, irakasleen artean. Eta, behin talde txikietan elkartu eta gero, begiratu genituen, behaketa bat egin genuen, eta proposatu ziguten nola landu liburu horiek, esaten dizuet molde desberdinetako idatzitako liburuak direla. Orduan, behin hori aipatu eta gero talde txikietan, gero sartu ginen talde handian eta mankomunean jarri genituen, talde txiki bakoitzeko gogoetak edo behaketak edo proposamenak. Horretaz aparte, noski, formakuntza ematen zuen arduradunak ere, lagungarri zen, berak ere proposatutako ideiak eta laguntza, eskaintzetako laguntza. Hori izango litzateke pixka bat orokorrean jasotakoa. Berriro diot, gauza asko daude, zaila da esatea 15 minututan saio osoa esplikatzea saltzea, baina bere web orrialdean baduzue informazio ugari. Balorazioa indargunea oso baliogarria, jasotako eta aurkezturiko materiala bilduma eta horiekin egin daitezkeen lanketa, mota eta aplikazioa handia izan daiteke. Baina bestaldetik hangakoa, komentatu dizudan bezala, esperientzia horrek urtean egin genuen, eta dakigunez, martxoan konfinatu gintuzten, eta orduan gure lanak gelditu zen pixka bat ere erdi ipurdi, ezta? Orduan, falta zego oraindikan lanketa hori egitea, falta zego oraindikan hausnarketa hori egitea, eta falta zego oraindikan ebaluazio hori egitea. Proposamena da aurten egitea, aurten jarraitze horrekin, ez dakigu egoera berezia ikusita ere, aukera izango dugun, baina, pensatzen dugu merezi duela eta horretan dihar dugu. Oraindik ez gara hasi, baina, asmoa da, lehenengo 3 hilabete honen bukaeran, aukera dugun, bintzat, ebaluazioa eta jarraipen txiki bat egitea. Hau da dudana, hau da gure esperientzia, nik uste dut eta nire aholkua da merezi duela, eta besterik ez. Egoera honetan, mila esker, entzuteagatik, eta zaindu. Eskerrik asko.